Da lankidetzari bide bat ematea, herritarren ahotsa eta sormena kontuan hartzea. Aldi berean, marka honek udalaren bi ardatz jarraitzen ditu. Berrikuntza soziala eta berrikuntza ekonomikoa. Arrasate Arron bizi kalitatea hobetzeko eta Arrasate atsegina eta inbeste urteetan borrokatu dugun Arrasate justu bat edo justuago bat sortzeko ekimena. Gure ustez, benetako erreferente bihurtzea ez da soilik egindakoaz harro egotea, eta gauza asko dauzkagu harro egoteko edo harro izeteko. Baizik eta etengabe irekita egotea, ideia berriei, proiektu berriei eta batez ere elkarrekin eraikitzeko borondateari. Ate berriak eraikitzen jarraituko ditugu bai, oinarri sendoak dituzten ateak, danok batera, herritarrak, eragileak eta udala. Eskerrik asko eragile eta herritarrei, eskerrik asko zuei, batera hasi ditugun proiektu guztietan bidelagun izateagatik. Eta azkeni bukatzeko, gaur hemen bilduta gauden guztion artean ate berri bat zabaltzen ari gara. Gura ero ez, ate berri bat zabaltzen ari gara marka berri honekin. Guztion artean.